hasi gaitezen komunismoarekin elkarrizketan. Halaxe adierazten zuen Jose Azurmendik 1974an, 23 urte eskasekin. Orduan komunismoa sekulako indar teoriko eta soziala zeukan, eta bera planteatzen zuen euskaltzale eta abertzaleek oro har ezin ziotela horri entzungorregin. Ikusi, ikasi eta berritzea zegokietela. Erantzunekoak baino entzuntzaleak izatea. Bueno, ia 60 urte ondoren, Jose Azurmendi bera, gaur egungo testuingurua kontuan izanik, Jose Azurmendi bera zenbait autore feministekin, ala nola Jule Goikotxearekin, Judith Butlerrekin, Donna Harawayrekin, Lore Agirrerekin, eta beste zenbait autore feminista eta tartean feminista abertzalerekin elkarrizketan jarritu du. Era hortan, ahalegindu gara frogatzen alde batetik, ustez bi mundu ezberdinetakoak izanagatik ez daudela hain urrun, elkar elikatu dezaketela, beraien oinarrizko balio mundu ikuskerak, elkar elikatu dezaketela, eta beste alde batetik, ahalegindu gara elkarrizketa horren bitartez, gizakia eta mundua bestela pentsatzen eta gaur egungo erronkei erantzungo dieten gizaberetsoa pentsatzen.